chocolat, lait, sucre, farine, sel, beurre, œuf, lait beurre, espatule, papel sulfurous, fort, refrigerator, lepoitz. Errezetarekin hasteko lehenengo eskuak garbituko ditugu, higienea oso garrantzitsua delako, batez ere sukaldatzekoan. Ondoren, 120 gramo irina mililitro esne eta legami pakete bat. Orea ondo nahastu eta 10 minutuz utzi atseden hartzen. Orea atseden hartzen duen bitartean, prestatu gurina. Jarri hilabeko paper horriren artean eta zapaldu forma uniformea izan arte. Ondoren, hartu berriro orea eta gehitu 360 gramo ogi irin sendoa. Berrogeita hamar mililitro esne, 120 mililitro ur, 52 gramo azukre, eta 10 gramo gatz. Jarri ere ontzi batean olio pixka batekin itxatxe dadin, eman bera bat eta estali plastikozko paperarekin. Utzi eskailuan gau osoan gurinarekin batera. Prest dagoenean, atera orea eta bildu gurinean karratu bat osatzeko. Ondoren, orea oratzen dugu eta hainbat aldiz telesten dugu ostore geruzak sortzeko. Gero berriro oskailuan sartzen dugu. Zenbat eta gehiago tolestu, orduan eta ostore geruza gehiago aterako dira. Hemen ikus dezakegu zenbat geruza sortzen ari diren. Nahi adina tolestu ondoren berdindu orea. Azkenik, kruazanak forma hartzen ditugu. Orea lusatzen dugu, trianguletan mosten dugu eta bildu egiten ditugu. Urrezko kolora emateko arrautza pixka batekin igurtzi eta labean sartzen ditugu 200 gradoetan 20 minutuz. Prest daudenean, labetik ateratzen ditugu, nahi dugun moduan antolatzen ditugu eta gero geratzen den guztia osatzen. En esta receta se ha usado el slow food, ya que el croissant necesita tiempo y cuidado. Es una forma de cocinar con ingredientes naturales y sin prisas.